Bueno, lehenik eta behin esan nahi dut, eskerrak eman nahi dizkiegu ona etorri diren guztiei, gaur beste enpresetako pertsonak eta inguruko jendea. Hori izan da gaurko espektakulo on bakarra. Beste espektakuloa izan da gaur hor barruan bizi izan duguna. Ja, hasieratik izan da pamema eta, bueno, izan da zeozer sinesgaitza, egia esan. 2 ordu bilduta egon eta gero instituzioekin, osalan, gobernua eta bar, sentitzen gara bakarrik, oso bakarrik, sentitzen gara, eske ez dakit hitzik egongo den gure sentipenak esateko. Eta, batipat kontua gehien bat hori da, hemen ez da inor etorri guri laguntzera, izan da dena gezur handi bat, hor barruan jarraitzen dute, ez dakigu zertan ari diren, haiek ez dira jarri momentu baten ez dira jarri gauzak begirale moduan edo, galdera pilo egin dute, baina garrantzirik ez. Hasi dira bueltak ematen plantatik, baina ez dute zebez egin. Prozesua hasi da, haiek bizitan zeuden momentuan, eta orain ikusi dugu gainera pintxoak eta tortillak eta bestelakoak ekarri dizkiotela, hasi que egun polita agian edo interesgarria bintzat beraientzako, guretzako egun oso tristea eta amorruz betea gaude. Labearen itxaltze prozesua hasi da, 11 kaldera hasi dira los medios de comunicación señalando que exigimos la paralización de dichas órdenes y exigimos también al gobierno vasco que comunique. Kentzen hasiko dira, apurka, prozesua ja aurreratzeko. Enpresa batzordea industriako teknikariak eta guardian bilduta egon dira ia 2 orduz. Bilera horretan enpresako komiteak argi utzi du zein den posizioa. Dela guretzat labea ezin zela itzaltzen utzi, oso garrantzitsua zen hori bermatzea, bereziki ez geneukalako mahai gainean ezer bermatzen zigunik inongo proiekturik edo inongo aterabiderik dagoenik, ez da langileon enplegua eta plantaren jarraikortasuna egongo denik, eta momentu honetan horrelako ezer ez baldin badago, guretzat ez egolako inolako arrazoirik labea itzaltzen usteko. Enpresak hori transmititu die industriako teknikariei, berez teknikariak itzaltze programatu bat edo kontrolatu bat egiteko sartu dira enpresan, baina jakin izan dugunagatik 2 orduz bildutagun ostean instalazioak begiratzen egon dira eta erabaki dute prozesua hastea. Berez, oraintxe bertan, labearen oste prozesu hori abiarazita dago, eta prozesu hori ez da egin modu kontrolatuan soilik industriako teknikariak daudelako, baina ez atzo Eusko Jaurlaritzak esaten zuen moduan, ze honek hasi duten moduan ez du atzera bueltarik izango. Egin dutena da materia prima hornidura hori eten eta zuzenean eten eta labea itzaltzen hasi guardianek hasierako momentuan planeatzen zuen moduan. Ez da ezer aldatu. Hori da, azkenean hainbeste propaganda eta hainbeste mario eta gero, azkenean jarri dana izan da guardianen plana, guardian ez zeukan hasierako plana, hori da dagoena martxan jarri, ja lehenengo pausoarekin, da, materia prima ez botatzea labeari, baina hori lehenengo pausua da, eta ja jarri da martxan itzaltze prozesua, guardianek nahi zuen moduan, eta azkenean, langileak abandonaturik geratu dira, berriro, etorri behar zana laguntzera, langileen alboan zegoena, ez da egon, agertu dira, baina orain ikusten dugu moduan, badirudi daudela pintxoa jaten, hori benetan lotxagarria da.
Egoera honen berri izan dugun momentuan, enpresako delegatuak, batzordeko kideak atera dira eta Guardianeko langileak asanblada batera deitu dituzte hemen Guardianeko parkinaren alboan, eta bertan egin dena da egoeraren azalpena. Jendea oso haserre azaldu da instituzioek egindako promesa faltsu edo babesgabezia horren aurrean, eta hitz egin izan duguna da, prozesu hau abiaraztea utzi dutenez, egia dela grebak berez zeukan helburu hori ez duela bermatuko, orduan printzipioz greba bertan bera ustea erabaki dugu, baina gure asmoa da mobilizazio desberdinak egitea, eta bereziki uste dugu oso garrantzitsua dela mobilizatzea hau bermatu dutenen aurrean edo erabaki hoien aurrean. Nik uste dut hemen argi geratu dena eta Glabistarekin ere argi geratu zena dela multinazionalek edozein erabaki hartu aldituztela inongo baldintzarik gabe, ez dagoelako inongo organorik benetako baldintzak eta neurriak jartzen dituenak erabaki hauek hartu ez daitezen, eta guk uste duguna da, atzo Eusko Jaurlaritza eta Guardianen artean hartutako erabaki horrek egin duena da langileak gaur inolako tresnarik gabe utzi eta prozesua bermatu. Bai, horrekin zegoen prestauta gutxi gora bera, hain ez dago dana zehaztuta, baina ostiralean hastea manifestazio batekin. Hori mantentzen dugu, ostiraleko manifestazioa Laudiotik, lantegitik Laudiora. Ez dago itxita da detaile guztiak, baina hori mantentzen da, zabalduko dugu dagoenean itxita ordua eta plana, eta, orain tokatzen dena da prestatzea urrengo mobilizazioak, nora, non, joango gara kaleratzen hori.